Streaming Aroa liburua ikus-entzunezko streaming plataformei buruzko liburu txiki bat da, Patrika bildumakoa, eta bertan kontatzen dute batetik nazioarteko streaming plataformak, Netflix eta guzti hauek nola iritsi ziren Euskal Herriko merkatura, duela 10 urte inguru, behaien motivazio argia dirua da, dirua egitea, eta nola aldatu duen horrek baita ere ikus-entzunezko merkatua, kontsumoa, telesaiak ikusteko modua, gero pixka bat baita ere kontatu dute euskarak eta ze presentzia duen plataforma bietan, EITB-ko plataformak ere pixka bat gainetik pasatuz, eta gero pixka bat aurrera begira ere plataforma hauek ze eragin izan dezaketen etorkizunean zinemaren munduan, eta gaur egungo joera nagusiekin, adimen artifizialak ze paper jokatu dezaken, eta bizkor irakurriko du guzti hori irakurleak. Handik eta hemendik pertsona desberdinek esandako gauzak eta jaso ditut, eta datuak emandakoak edo iritziak, baina baita ere elkarrizketa luze bat egin nion Garazi Goiari. Garazi segurakoa urte asko daramana Erresuma Batuan lanean, BBC-en eskain ardura postuak bete dituena, eta momentu honetan nazioarteko aholkularia da streaming plataforma eta telebista arloan punta-puntako aholkularia da, eta streaming plataformei buruz hobekien hitz egin dezaken pertsonetakoa da, zorionez euskalduna da, eta elkarrizketa egin nun, eta gai hauei buruz iluntasunak daudenean edo zalantzak daudenean argi asko ematen dituen aditua da Garazi Goia, asko estimatzen dudana, eta pixka bat ere liburuari ere eskertu nahi diot. Asko aipatzen da eta liburuan ere jasota dago algoritmoak zer eragin duen ikuslearengan, ezta? Eta badira urte asko streaming plataformek perfekzionatu dute sistema bat non ikusleak, hartzaileak ematen dizkio datu batzuk plataformari, eta plataforma horrek gero ordenatu egiten ditu datu horiek, eta nolabait ere ematen dio bere ordenaren araberako eskaintza bat pertsonalizatua ikusleari. Horrekin nahi du plataformak hartzailea harrapatuta gelditzea, bukle amaiga batean gelditzea, eta horrek ere badu eragina noski ikusleek jasotzen dituzten edukien aniztasunean, eta orduan beti ere baldintzatuta daude, sutsuki baldintzatuta eduki batzuk, eta horrek ziur aski ez du eragin honik aniztasunean eta ahots desberdinen aukeran. Euskal Herria herri txikia da eta euskara ere hizkuntz txikia da, baina bizirauteko beharrezkoak ditu baita ere zinema, ikus-entzunezko ekoizpena, eta tokia egitea ez da bat ere erresa. Baina hala ere aurkituko ditu moduak, batetik euskarazko plataformekin, badaude EITB-ren oain plataforma batzuk, etorkizunean ere datorren urtean dirudi Sarebide izan daitekela beste plataforma bat hainbat Euskal Hedabidek sortua, eta gero plataforma handi horietan euskarak tokia egitea zaila da, baina badaude gero eta eduki batzuk behintzat euskarara azpidatzita eta euskarazko bikoizketarekin, eta horien kontsumoa ere areagotzea zaila da, baina bidez pantailak euskaraz, aldatu gidoia eta zer non ikusi katalogoan bitartez sustatu daiteken zerbait da. Zaila dela baina ezin da besoa gurutzatuta gelditu, eta argi dago datua kezkagarria dela, datu hau gazteen kontsumoaren plataformetan ikusten dituzten edukien 1% bakarrik da euskaraz. Eta euskarak beste eremu batzuetan 15% inguru baldin badu, asko du irabazteko oraindik eremu horretan euskarak. Primeran izan zen EITBek sortu zuen lehenengo plataforma, eta pixkanaka ari da bidea egiten, zailtasunak baditu, baina adibidez sortu dute egitasmo bat formatu txikia talentu handia izenekoa, eta hor 7 telesail grabatuko dira. Horten zerbait bada, eta gainera sortzaile desberdinei ere ahotsa eta aukera emango diete telesail labur horiek egiteko. Beraz, baikorra izan nahiko nuke, eta uste dut gazteen kontsumora gerturatzeko bide bat bada, primeran, ez bakarrik gazteena, baina behintzat horra ahalegin bat ikusten da, eta euskarazko ekoizpen gero eta gehiago badaude behintzat ikusgai primeranen doan. Liburu honetan, kutsu ere abenduan jaso nuen Warner Brosen salmenta
nola zijoan eta aipatu nuen Netflix edo Paramount izango zela eroslea. Azkenean Netflix alde batera joan da eta Netflixek ez du erosiko Warner Bros. Discovery, badirudi Paramountek erosiko dula. Hori urte honetako 3. hiruhilekoan gauzatzen baldin bada, eta adibidez bi plataforma Paramount Plus eta HBO Max batu egingo dira. Horrelako gauza gehiago gertatu daitezke etorkizunean, bai, hau da, handiak dira gero eta handiago eta gero eta esku gutxiagotan daude. Gainera Paramount eta Warner Brosen artean sortuko den beste enpresa handi horretan nagusiak dira Donald Trumpen lagunak eta dira aberats ultra eskuindar batzuk, argi esan da, eta horrek argi dago gure ikusmoldeari, euskaldun herriari ez diola onik egiten, baina horren aurrean, halako handioien aurrean, aurkitu behar ditugu gure bideak, gure ekoizpenak egiteko, zabalkunderako, zine jaialdi txikiak sustatzeko, herrietako emanaldiak egiteko, eta ekoizpen independentean aurrera egiteko, ezta? Streaming plataformen arloan gauzak asko ari dira aldatzen eta aldatuko dira, eta 10 urte hauetan ere Netflix iritsi zenetik aldatu dira. Pandemia garaian koronavirusan asko igo ziren eta harpidetza kopuruek ikaragarri zuten gora, eta pentsatzen zen gero horrek bera egingo zula, baina ez da hala gertatu, jarraitu dute harpidetza kopuruek ere gora egiten, eta gero harpidetza sistemetan badaude modu desberdinak, orain iragarkiekin harpidetzak sartu dira, partekatuak badaude, eta gero badaude baita ere telekomunikazio enpresetan hor sartzen dituzte plataforma batzuk, ez? Herritar batek kontratatzen du internet eta telefonoa demagun konpainia batekin, eta konpainia horren barruan eskaintzen dizkiote Amazon eta Netflix, eta askotan herritarrek ez du hori kontratatzen, baina etortzen zaio, eta orduan horrek guzti horrek ere badu eragina kontsumoan. Liburu honekin nahiko nukena da, herritarrek plataforma bat ireki eta zerbait ikustera doanean, pentsatzea badagola hor atzean zerbait, motivazio batzuk daudela enpresa horien atzetik, eta begirada kritiko minimo bat izatea aukeratzen direnean edukiak. Liburuaren aitzakian, streaming plataformen inguruko eta liburuaren aurkezpen batzuk egingo ditugu datozen egunetan. Martxoan 13 ostirala lehenengoa izango da Errenterian Torrekoan atxaldeko 6etan, eta gero crossover telesaien jaialdian egongo da inguru bat martxoan 25ean, eta apirilean beste bizpahiru aurkezpen Hondarribian, Lezon eta Hernanin, eta maiatzean ere Teila Fabrikan zerbait berezia egitea espero dugu.